Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Gaur jolasaren mundu eguna da, zatoz gurekin ondo pasatzera. Bai, badakigu duela aste batzuk antzeko zerbait ospatu genuela. Baina hura, jolasaren nazioarteko eguna zen, eta hau jolasaren mundu eguna da, ez dira gauza bera. Jolasaren mundua hobetzen dute, esaldi honekin argudiatu du Nazio Batuen erakundeak 2 egun edukitzearen beharra. Eta gu, jolasterako prest etorri gara. Eta gure jolas gogokoenarekin hasiko gara, efemerideekin. Euskal gizartearen historian badaude ahaztezinak diren hainbat gertakari. Gerora, sormen lan ugari inspiratu dituztenak, izan bertsoak, pelikula, kolerkiak edo kamisetak. Badakizue, Telesfor Monzonen utopikoen itzaldia belodromoan, Martin Zabaleta Everesteko gaiurrera iritsi zenekoa. Edo Salvadorrek bertsolari txapelketa nagusian txistuak jaso zituenekoa. Gaurko egunez gertatu zen hori 1967 urtean. Finalera pasa zen Fernando Aire Salvador uztapideri txapela lehiatzera. Antza denez epaimaiaren erabaki hori ez zitzaien gustatu bertaratutako gipuzkoarrei eta txistu hotzez hartu zuten bertsolaria. 5 minutu eta erdi irauntzuen txistualdiak, bertsolari bati inoiz egin zaion luzeena. Baina Salvador maisua zen eta egoerari buelta mantzion malkoak sorraraziz eta txalo ugari jasoz. Maite zaituzet oraindik, ez dakit ordutik zenbat aldiz erabiliko ote zen esaldi hau. Orain, anoetan, bestelako txistuak entzuten dira, ordea. Hoiei ere abestu zien Beñat Gaztelumendik. 2013an honako gaia jarri zieten Maiari eta Gaztelumendiri. Zuek biok Asier Ilarramendi zarete. Real Madridera joateko erabakia hartu orduko gauean, zu Beñat Asierren bihotza zara, eta zu Jon Asierren poltsikoa. Erakargarri izan daiteke, Florentinon txintxinotza. Baina gai ote da isiltzeko anuetako txistu hotza? Gaurko egunez jaio zen Beñat Gaztelumendi Arandia bertsolari gipuzkoarra. 2 aldiz izan da Gipuzkoako txapelduna eta bertsolari txapelketa nagusiko finalean izan da 2013, 2017 eta 2022an. Izugarria zera maialen, ni gainditu nau bihotzak, motzegin zaizkit neurri luzeak, eta luze neurri motzak. Alare gora jaierrikoitan, zabiltzaten giza ontzak, lekornen jartzen dituzuenak, barrak, karpak eta holtzak. Bertso eskoletan erratzarekin jandituzuenak lotxak,
gaztetxeetan zabiltzatenak, mundu hau jo gabe ontzat. Gaurko eguna astinaldi bat, izan dadila denontzat, herri hau beste era batera, eraiki nahi dugun ontzat. Salvadorren txistuez gain gure historian pixu handia duen beste gertakari bat ere gaurko egunez gertatu zen 1980 ekainaren 11 Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparra, komando autonomo antikapitalistak erakundeko kidea desagertu zen Ziburu inguruan. 44 urte pasa dira, baina bere gorpuaren kokalekua ezezaguna da oraindik. Lehen saiakera egin eta 7 urtera, Frantziako agintariek bigarren indusketa bat egin zuten apirilaren 22tik 24 bitartean landetako Brokas eta Labrit herrien arteko zuaizti batean, baina ez zuten topatu. Bilaketa hauen jatorria Pako Etxeberria auzitegiko medikuak 2016ko abuztuan egindako aditu txosten batean dago, Zesideko ustezko agente ohi baten lekukotzan oinarrituta. Txosten horretan, 2 lurperatze leku posible identifikatu ziren, eta A eta B gisa adierazi ziren. Hilabeteko ikerketaren ondoren, Frantziako agintariek lehen indusketa bat egin zuten 2017ko apirilaren 4 B erenbura soilik mugatuta. 6 urte luze igaro behar izan dira Moreno epaileak A gunean bilatzeko bigarren erregu mandatua eman zuenetik, baina ez da emaitzik lortu. Eneko Etxeberriak Naparraren anaiak azaldu duenez, 2017ko lehen saiakeraren ondoren gogorrena etxera itzultzea izan zen eta amari, Zeles Alvarezi, esatea ez zutela Jose Miguel aurkitu. Aita, Patxi Etxeberria 2006an hil zen eta beraz ez izan zuen indusketa hartaz jakinere egin. Eta Nazio Batuen erakundeak Naparra desagertu behartuaren biktima gisa onartu zuela ere ezin izan zuen ikusi. Hori ere bada memoria urraketa. Behar txoriak armaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malko biak. Naizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Eta pixuzko gertakariekin jarraitzeko Euskal Herrian garrantzitsua izan da Bardeetako tiro eremuaren aurka egindako ekintza sorta. Bada gaurko egunez 1952an jaio zen Milagros Rubio, Batzarre alderdiko napar politikaria, Bardeako tiro eremuaren aurkako elkartearen bozeramailea. Eta aitzindariak aipatu behar ditugu. Gaurko egunez zendu zen Jose Mari Gorrotxategi, Gipuzkoar gozogile eta gozogintzan ikertzaile eta sortzailea. Hainbeste efemeride biltzeko dokumental ugari beharko genituzke. Gaurko egunez hiltzen Gotzon Elortza, Bizkaitar zinema zuzendaria, Euskadiko zinemagintzaren aitzindaria eta euskarazko lehen dokumentalen egilea. Maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten usten. Maite ditut gure bazterrak bai eta maite ditut gure bazterretan jaialdiak antolatzen dituzten eragileak. Gaurkoan Harrikada Festivalaz arituko gara. Harrika kolektiboko Uxu Alonsok eta Galder Beramendik uztailaren amaieran Izarran egingo den jaialdi horren ingurukoak aipatuko dizkigute. Eta asteartero bezala Maialen Teiabide etorriko da. Musika jo eta ikastaren onuretaz hitz egingo digu. Eta nola ez, Arkakuxo hainbat gai ekarriko ditu gurera. Arraineuria, zebrabideak, hotelak. Eta kontu gehiago zalantzarik gabe.
Aizue ekainak 11 ditu eta asteartea da, ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok Julen Goikoetxea Orbegozo edo Rollo de Cocina Orbegozo. Uno baita zuei ere. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandi Anderea, egunon. Es que egin ez buena fuente bat. Bai, Bai. zer hori. Gero kontatuko izan. Bueno, izketan ari zaizuen hau eta buena fuentekerietan da biena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 800 garrena du. Ekainak... 800 hori bai potoloa. Ekainak 11, goizak 10 eta 18 minutu. Izango ditu 3 segundu barru, dat botxitzet. Eta gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Azelako zaplastikoa daukagun goizean goizetik. Ongitorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean. eskatu nizun Tanik oraindik ez dut ezer ulertu Esan ezinen zaila bestearekin abiatuko dugu gaurkoa, goizeko 10:19 minutu eta mentxe txatean dagoeneko Gorka aritu zaigu. Egunon, aupa Julen, jolasa! Nire maite duta da ostiraren, haze gozamena altzo herrin buelta txiki bat eman ondoren, alegiko txintxarrin afaltzen zeukaten mana jarrita. Mana jartzen dute alegiko txintxarrin? Alegiko txintxarrin gauz asko jartzen ditu. Mana izango da, ez dakit, talderik erresistenteena. Oraindik azkeneko hilabetean topatu dut bizpairu lekutan mana. Bai. Ez dugu horri alde hori pasatzen. Ez. Pasa behar da? Ez da egit. Nik konektatzen ahola takit. Ez naiz izan inoiz, oso mana azalea egia esan. Mana entzun dut beti nere gogoz kontra. Hau da, ez dut inoiz jarri. Benga, etxean manaren disko bat jarriko dut. Ez, joan naiz tabernetara eta mana jarrita zegoen. Telesail bat ikusten ari nintzen eta mana zegoen soinu bandan. Baina nik ez dut inoiz bilaketa egin mana ez dakit zer. Ja, nik ere gurasoen kotxean zegoen disko mitiko gura eta bai kantatzen genuen, baina bai ez dakit pixkate gaizki zahartu zaitu barnean. Besterik gabe. Esan nahi. Gaizki zahartu. Bai. Barnean. Bai, a ber, ez dut esan nahi beraiek gaizki zahartu direnik, alegia, edo euren musika gaizki... Onuzko ondo zahartuta gongo dira, ez? Bai, baina bere musika zarin izan gehiago, alegia, bere musika igual, gaur egun ere ondo entzungarri izango da, eta inungo arazorik gabe, baina nik pixkat zahartuta sentitzen dut. Pixkat naftalina usaina hartzen dio nahi gabe. Baina eta ez da kritika baten ere barne mierdiak izango dira. Asko flipatzen genuen gazkumetan arekin, baina gero konturatu ginen denbora aurrekin da. Hemen asko gustatzen zegoen hitz bat. Farsante utxa zela. Hombre, baino, badakiz ez gertatzen zen? 64 urte dauzka Fernando Olberak, Ferrek. Eta bateristak? Bazegoen mito bat airean zala, eske jaseko talde badauka.
Bai. Eta nola roka jotzen zuen edo, bueno, roka Alex edo pop el roka. Animal González. Alex González izango zen. El animal, ja, eske gaizki, ja. 55. Eski zartuta. Bazegon mito hori de jazz talde bat badu. Ez, heavy metal Goazen- talde bat jartzen du hemen. Baina jazz talde bat ere bazun. Jazza beti gondanez, olako atalaia musiko moral batean, bazirudin baterista hori ona zela. Eta tragatu genuen ona zela. Besterik gabe. Egunon gaztiak jo indiokerrek arkakuxok egun ontxiz, nire ez dut maitea, oraindik ez dela ekainaren 17 eta beste alde batetik nire ez dut batere maitea, agurrak, despedidak. Baina nire maite duta esan ezinen zuzenekoa top, aipamen berezia bere teknikariari. Eta ez aipamen berezia, banindoala errana nuela etengabe erraten zidanari. Jo, eski arkakuso. Barkatu, esan ezinen kontzertuan, Julen Gabio gantxe ginen, rollo de kozinorbe oso, eta bilok. Eta arkakusok agurtu gintun, eta handiken ordu erdira, han jarraitzen zuen, bai eske banoa, eta etxea ju nahi, eta etzan juten. Utxizeukan, txera joteko. Goiuri, magika, zermuz, en fin, Julen, lol. Ole, zortzireun. Zorionak, one egin, Goiuri, zeparreke. Ze Goiuri, one egin, Men harrapatu zaituzte. Ze gehiago diote por ahí, txatean, Goiuri? Ez parrek, esaten du gorkak, zoriontzen gaitu 800 saio egiteagatik, esan ezinek jarri du zondo gelditzen zaizun disko hori Goiuri, eske eskuetan nuen nik nola esan ezinen abesti bat jarri dugun, aprobetxatu dut erakusteko, kamararen aurren diskoa hementxe dagoela, daukagula, horixe, eta arkakusok dio, jendea agurtzen nengoen txo, noski, arkakuso, hauek, zeadia, tikixmikixak. Gaurko koreografian aipamen berezia Julenen dako, rollo de kozina horbe gozo. Baina gaurko koreografian Julen 18,2 eta besteak ongi 17,9. Baina uste dut, denboraldi honetan, lehenengo aldiz, arkakusok txiste on bat egin duela, eta lehenengo aldiz. Guk aipatu dugu, mana erresistenteak direla, eta arkakuso jarri du. Erresistenteak nola ez da izango geratu bazien clavados en el bar. Honek esan bartzaio, Sarrera, kajatxin erabiltzatik ez daia flipatu, epelde eta larrañagakoak kajatxin erabiltzezula, Sarrera, Eda sarrera, Julen. Gaztelera desaten den bezala, con la sutileza de un tractor. Edo, euskara izango zen, jonderearen sutilezian edo. Hori da. Jonderea o jondira? Jonderikoa. Jonderikoaren sutilezian. Arkakuson txistia oso na baino, nik rayando el sol nahi nuen. Zergatik. Ez dakit? Bale, ados. Inezaket kille DJ bat. Kille DJ bat ingo dugu. Bat dorkitu zaina berriz ere. Naftalina. Naftalina osein goxua. Bueno, maite duten tartean murgilde barko dugu, ze? Bai, zuk uste? Bada garaia, kaso ez? Esango nuke. Nik esiko naiz? Erreo, ditu bizut. Botai. Erreo, Ota Julen. Azteko, oraintxe arkakusok, bota dizkegu laudorioak txistion bota duelako, baina orain Rayando el Solekin eguzkirik ez dagoelako esan du. Zuk esan duzu, Rayando el Sol ez dakizu zergati nahi zenuen eta eguzkirik ez dagoelako. Arkakuso oso gaizki. Tolosan eguzkia dago, 10 minutu pentsatzeko txokora arkakuso. Oso gaizki. Hori esan da, nire maite duta, horra motx-motxean esango dut. Atzo gauean, oido isa, sare sozielan, orain esan behar den bezala, Iñaki Gurrutxaga, garai batean taldekide eta lagundenak, ari bat hasi zuen, duela urte batzuk izan genuen, elkarrekin Bibala izeneko musika talde bat, eta nolabait ere, ez dakit nostalgiarik eta bat, zer deitu behartzaio, baina hasi da, egunero, kantu bat hartu, egin genuen kantu bat hartu, eta haren inguruko azalpentxo bat ematen, eta horrela, abesti guztiekin aritxo bat osatu nahi omen du. Eta bueno, gutzako ere nostalgiarik eta bada, orain dela ja kasi badira, esango dugu, 14 urte, ez 14, barkatu, 11 urte, talde izan genuenetik, eta
gaurtxe, bidean geratutako abesti horiek berriz ere berreskuratu eta berak azaltzea zergatik bere ikuspuntutik behintzat nola sortu ziren eta zergatik sortu ziren, polita izan liteke ikusiko dugu, akaso belarti tirare egin beharko dioguneren batean, gezurren bat esaten badu, baina hasi da aria egiten eta norbaitek irakurri nahiko balu, abildua Inagurru kontuan ikusi izango du. Ja, bide batez aipamenak egiten hasita, Inagurru, Aitzol Barandiaran eta konpainia, Julen eta Bibalaren itzuleroren zai jarraitzen dugu hemen, bixi. Segi lasai. Egon zai. Entrevista akustikoan ematen dugu hemen bigarren kafean eta... Haiek, letrengatik eta haiek itzen dugu tekuk ez. Beraz, nahi baduzu haiekin hitz egin? Baina zuk zerrejo barko duzu ez? Ez nik hemen egon barko dut. Kamera jartzen edo argia pizten edo horrelako zerbait egiten. Juri zein da zure maite duta? Begira, nere maite duta da, atzuetan unibertsuak badituela horrelako oparitxoak egiten dizkizula. Gaur nire oso gustoko den abeslari batek kontzertu bat eskainiko du Madrilen. Eta gainera kontzertuak atzo izan behar zuen, baina eguraldiaren gatik, gaur egingo dute. Eta lagun bat joatekoa da. Eta WhatsAppean ari ginela hizketan, konturatu gara, duela urte beteain justu, ekainaren 11an, gaurko egunez, bidali zidala lagun honek abeslari honen abesti bat. Eta aritu ginela, abesti hori aztertzen, eta letraren inguruan bueltaka, eta hain justu, duela urte bete izan zela, eta garrantzitsua izan zela bion bizitzetan abesti hori, eta ekainaren 11an izan zela, eta kontzertuak berez atzo izan behar zuen. Baina gaur da, ekainaren 11an. Eta orduan, kasualitate hori oso polita iruditu zait, ze atzo izan balitz kontzertua, lagun honek esango loka, begira, iaia urte bete abesti hau disekzionatu genuenetik, baina ez, nola, kontzertu aldatu duten, da urte bete, ekainaren 2023ko, ekainaren 11 eta 2024ko ekainaren 11. Berak idatzi dit esateko begira, urte bete zen ni hortua nengoen noski, eta oso polita iruditu zait, horrelako magia, eta omen alditxo bat egindako bideari. Traizioz tala bankada, San Inazio Ibarne garai, Patxi López Lehendakari, Maior Oreja Igartiburu, Ezen Arroa Liotmabi, Munilla Rosa Dieza. Bibala nahi dugu bueltan horrelako kantuak berriro zuzenean gozatu alizateko, bai, ala bai, hortxe eskaera, eta eskaera hori izan liteke, nolabait nire urte betitzetako azken eskaera, azken opari eskaera, Julen. Garaia izteko, Bai, joan den aste azkenean bete nituen 39 eta atzokabaz eman nion amaiera nire urte betetze ospakizunari. Tartean, bigarren kafeko lagunekin, kuadrillakoekin, esan ezingo familiatxoarekin, postal kolekzionistak familiatxoarekin, molatuko familiatxoarekin, naturaren doinuakeko familiarekin, take abesbatzako familiarekin, atzo gabaz Charlie and the Colors izan dago taldeko lagunekin, ez dakit, familia txiki asko izan ditut, ospakizun aste honetan, eta xixko egin da bukatu dut, tartean 3 kontzertu, 3 soinu froga, 3 entxegu, afari asko eta besarkada asko, baina egia esan urteak horrela betetzeak merezi du, arnaz estuka, justu helmugara iritsita, baina beste egiteko moduan ere bai. 3 aldiz. Beste bakarrik ez, 120 arte bai. Ez, beste inbeste ospakizun. Ospakizun. Urteak beste inbesteta gehiago. 120. Bai. Espartu ingo gara, momenturen batean bizitzan. Bueno. Bai. Eskatu 120, gero, gehiagitxo. Bai. Vale. Bueno, direnak datozela. Bi barkakuso karnaz estuka adinaren gatik, ez da? Gezur hori egia balitz, ke barkakuso. Jende gazte zingura dutanago oso gazte diadena, baina ez diate erritmo jarraitzen. Tristura da, baina ez diate jarraitzen. Bibalaren besarkadak eta labankada kantu honekin ari gara, baina badugu oraindik maite dute berezi bat zuekin elkarbanatzeko, gure lankide Mai Gorostiagak alaxe eskatu digu, baduela guretzate maite dut bat eta kontatu nahi digula.
gario edo gara. Mai Gorostiaga Pozo, egunon eta ongi etorri bigarren kafera aspaldiko partez. Egunon zuei, aspaldiko partez bai. Zer modu zaude? Ondo, aurrera, pixkanaka rehabilitazioa, martxan jartzen eta pila kargatzen berrio bueltatzeko. Kontuz bueltan nirekin, Mai, hemen bagabiltza, badakizu Gaspar Rossetti zarela batzutan gurean, eta pixkate, Frantziako turrera bidean, ez dakit Jonas Binego Daniarra azken garailea, eta prest iritsiko ote den zalantza dugun bezalaxe, zalantza daukaguzuk demoraldia itxi aurretik iritsiko ote zaren gurera, ala ez? Nola edo aldapa jetxiko emotoran etantxe izango ez muga pasaurretik. Mai Gorostiaga, zein azure maite duta? Egunon, bai, bereziki bota nahi nun maite duta, ez dakit, denok dakigun bezala, teatrero guzti dakigun bezala, pasaren larun baten, kainak 8, hil zen gure maistra nenetako bat, Ana Perez, erreferente hutsa Euskal Antzerkian, itzalpen lan egiten urtek eta urtek, agian etzan aurpegi ezagunetako bat, baino atzeko ez dakit, zenbat ere hitu indu, eta zenbat baratza zaindu ditu, esate baterako formatu zen Bartzelonan, Parisen, Ginebran, 70 hamarkadan hasita, 80 hamarkadan Legaleon Teatro konpainiaren sortzailea zen, eta, Legaleon Teatro abanguardia antzerkian erreferente bat, punta-puntako konpaini bat izan zen, 80 hamarkadan estatu mailan, eta Frantzian ere, oso, zakit, Kriston Lana, Donostiko antzerki artesenikoen tailerraren koordinatzailea, zuzendaria, ez ezagunok, taldearen zuzendaria ere, eta hainbeste abenturak. Zango genuke, belaunaldi ezberdinetako aktorek eta teatrerok, berezkoetatik pasa garela. Nire kasun adibidez, nire lehenengo bufoi, klasea bufoi kurtsoa berarekin egin nuen. Klaunean ezakit 5 edo 6 kurtso ezberdinak inditu berarekin, jai ezberdinak jorratzen, gero bazuzkan horrelako berezitasunak teatro komik ikastaro bat egin nuen berarekin, bazakit horrelako formakuntza beti ezakit, pauso bat aurretik, ez esten baino pauso bat aurretik, gu beti jarraitu izan gara bere atzetik juten, baino pauso horiek beti aurretik ikusten genuen erreferente eta maistra bezala. Dauka sensazio bizkat ezakit arraroa, pentsatzen dut inoiz ez dugula eskertu egindako guztia, eta berandu iristen garela. Eta baintzat, hemen gure programan esan nahi nun, maite zaitugu Ana Perez. Hemen Mai Gorostiagaren aitortza Ana Perezen agurtxo honetan. Mai, izango dugu lasaiago zurekin ere Ana Perezen bidea ezagutu eta aztertzeko parada, baina tira, hemendik besarkada eta musuakaren familiari, eta baita teatrero bufoi eta saltxero guztiei beraren eskutatik edo beraren ikasketetatik ere, zuen bidea egin duzuen oiei guztioi. Imagina dezakegulako zelako zulotxoa utzi dizuen oraintxe egun hauetan, Mai. Besarkada estu bat eta laizter arte. Mila eskertzue, besarkaldi bat. Goizeko 10:35 minutu izango dira 3 segundu barru, bagoaz aurrera, harrikada giroan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta 2023ko urtarrilean aritu ginen lehen aldiz, harrika kolektiboaren inguruan hemen bigarren kafean. Urtebete eskas zeramaten tekno jaialdi queer eta feministak egiten Gasteizen. Dantzalekuen askapenerako mugimendua, errespetuan oinarritutako gunea, gorputz disidenten fetitxeak garatzeko mailua, heteropatriarkatuaren aurkako barrikada. Lerroburu horiek atera genituen orduko hartan, baina denborak aurrera egin duen honetan, Uztailaren amaierarako antolatu duten harrikada festivalak eman digu berriz ere kolektiboko kideak gurera gonbidatzeko aitzakia. Uztailaren 26-tik 28 egingo da Izarran eta tekno jaialdi batetik asko zarratako doan eskaintza bilduko du. Urteterdi honetan harrikak izan duen bilakaeraz eta aipatu berri dugun jaialdia zaritzeko gonbidatu ditugu bigarren kafera, harrika kolektiboko Uxue Alonso eta Galder Beramendi. Uxue, Galder, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Zer modu zarete?
Eskerrak aldatu zuen Manatik eta gero behintzat Bibalara joan zaretela, porque ja, egon da hor momentu bat, pentsatzen nuela, Manatik ona, aber nola egiten dugun transizioa. Aizu, galer entzuten dugu, baina uste Uxue ez dugula entzuten, ezta? Entzuten diazu orain, a ber? Orain, bai. Uxue berriz egon encantada Manarekin, bai, Uxue? Una cosa. Iritsi da zuen era naftalinilla usaia edo ez? Hombre, es que ez dakiz zenbat urte ziren igual ez nuela entzuten, o sea, en plan, izan da rollo, shock. Bueno, Galder Uxue, joango gara, elkarrizketan zehar denboran aurrera egiten, eta iritsiko gara, uztailaren 26-tik 28 egingo den jaialdi horretara, baina pixka bat, esan dugu, duela urte terdi gutxi gora bere hitz egin genuela zuekin lehen aldiz, eta pixka bat entzulei, memoria refreskatzeko ariketa egite aldera, konta iguzue, nondik datorren harrika kolektiboa, eta nola hasi zineten, aipatu ditugun Gasteizko festa horiek egiten? Hostia, pues, orain dela urte eta erdi egon ginen zuekin, aspaldi, orduan, joder. Hor baginen igual, hasi berria ginen, kontuarekin. Genuen, nik uste, garai horretan iguala esan genizuen ere, bai, behar hori, espazio bat sortzeko, eta orain dela 2 hilabete bete genituen 2 urte ja jimila zen hilabetero jaiak egiten. Eta Uxuek, ez dakit, atzera begira jarrita, 2023ko urtarri hartan elkarrekin hitz egin genuenetik, eta pixka bat kontatu zeniguten hartatik, urte terdi honetan, harrika kolektiboak ze bilakaera izan duela, esango zenuke? Niri hau egiten 10 urte. Osa, iruditzen zaitia, ez dakit zenbat denbora honekin, ez dakit zenbat, baina, bueno, nik uste pilo bat aldatu garela, gu kolektibo bezala asko aldatu dela ere jaia, etortzen den jendea, giroa, dena, nik uste asko aldatu dela, nik uste Galder nirekin aduz egongo dela horrekin, asko ikasi dugu, eta uste dute asko ikasi dugu elkerrekin, bai etortzen den jendea, bai gu, bai denok, eta ez dakit ni oso pozik nago, egindako ibilbidearekin, eta bilakatu garen, nik beti izaten dudan nire hitz favoritoa dela familia disfuntzional bat garela, baina oso pozik gaude. Eta ez dakit, ezke oso emotiboa, nago oso perenkituta gaur, ez dakit zergatik horrekan. Esan diguzu, urte terdi honetan asko aldatu dela, bilakaera handia izan duela, zertan aldatu dela esango zenuke? Nik uste, hasi ginela apur bat forma ez zeukan ideia batekin, gu ere ez genekien oso ondo zelan txertatu hau Gasteiz batean, eta Euskal Herri batean, ez genekien oso ondo ere nolako erantzuna edukiko zuen Gasteizek eta jendeak, eta inkluso gu, eta poliki ikusi dugu nola jendeak ulertu duen, gure jaiaren mesua edo zer nahi dugun transmititu, eta hori lortzea poliki, gauza asko geratzen zaizkigu lortzeko, baina hori lortzeak ematen duen arrotasun puntuan niretzako da lortu dugun, ez dakit, onena edo handiena, ez dakit, jendea etortzea jaira ulertuta zer nahi dugun esan eta zer nahi dugun egin, eta etortzea nahi duelako gure jaira etortzea, gurekin partekatzeko bai, hori gune seguruak, baloreak, eta ez dakit, eta juerga, hori oso polita da, eta ez dakit Galder zeuze daukasune gehitzeko, hori, baina... Ezer gutxi gehitzeko, nik uste polita dela ikuste ere bai, ibiltzen doala, eta doala, ez dela ere ez forma zurrun bat, edo produktu zurrun bat, ez dakit nola esan, baizik eta jundela, eta badoala kurbatura horiekin, eta olatuak surfeatzen, eta momentu batzutan goian, beste momentu batzutan behian, eta beste batzutan erortzen gara, baina gero, horrek baduela xarma. Duela urte terdi esaten zeniguten, asten ari zinetela, lehendabiziko festa horiek ari zinetela Jimila zen egiten, esan dugu bilakaera bat zuek gauza nola bizitzen duzuenaren inguruko bilakaera bat, jende aldetik, ez dakit, horrela adibide bat edo kasuistika bat jartzea dela, duela urte terdiak aso horrela pixka bat alboti begiratzen zuen jendea hurbildu zaizu eta jende aldetik ere ari da harrika kolektiboa edatzen eta sendotzen? Bai, eta nik uste
aurten ere batez ere, igual azkenengo 6 hilabetetan eman dugun aldaketa harik handiena izan da, lortu dugu ja beste kolektibo batzuekin harreman sendoagoak egitea, izan dugu aukera Gasteizen kolektiboa gonbidatzeko, gero gu euren jaietara joateko, egon gara Bilbon adibidez ostiral honetan, egin behar dugu lehenbiziko aldiz Bilboko el balkon de la Lolan, mendikan pare bat astera da badaban egon gara lehenbiziko aldiz ere bai, Madrilen egon gara, Oviedon egon gara, ari dira gauzak ateratzen eta orduan ari gara mugitzen eta zentzorretan dala hostia, bai, ez? Jimiaseko ja badago hor, errotutan, nolabait, eta hortikan ja, orain atera eta beste gauza batzuk ikusi, super ondo. Bai, nik horri gaitzeko apur bat, nik uste gainera hasieran gu inkluso sentitzen ginela pringau batzuk. Ez egiten pringau... Bagara, ez? Agian jendeak ere ikusten ginduen horrela, ez? Eta esaten zuten baina, zela demontregari dira egiten hauek, Jimmy Jassen, Gasteiz batean, azkenean, eta derrepente, bueno, jende hasi da gerturatzen, eta guk ere aldatu dugu hori gure ganez, ja ez gara, pringau batzu bagara, baina beintzatia ez dugu pena ematen, ez? Edo beintzatia... Eta hori da, polita. Zuek beti aldarrikatu izan dituzue espazio seguruak, zaintza, errespetua, segurtasuna, askatasuna eta horrelako kontzeptuak urte terdi honetan egitasmoak eta festek izan duten bilakerarekin batera aipatzen ditugun puntu hauetan sakontzea eta horietan sendotzea ere lortu duzue? Bai, nik uste ere aldatzen ari dela, gutxinaka aldatzen ari direla gauzak, ez? Igual doa nahi baino motelago guztia, baina bai ikusten dugula geroz eta jende gehiagok ere bai egiten duela aldarri horrekin bat, ez? Guk ez genuela ezer asmatu, baina geroz eta bloke handiagoa dela, elurbola bat ari da izaten, ez? Eta jai gehiagotan ikusten da, gainera igual ja elektronikarekin ez bakarri baizik eta, ez beste giro batzuetako jaietan ere bai, eta orduan ari dela hunditzen bola hori, ez? Eta orduan oso, nik uste, ez? Desberdintasuna badagoela orain dela urte batetik egona. Bai, zaintza taldearen ikuspuntutik nik bertatik aldu dela, eta aldatu den zaintza taldeko kideok egiten genuen lanketa hasiera batean eta zer lanketa egiten dugun orain, edo zer lako mobidak genituen hasieran, da pastada bat, eta orain ditugunak badira askoz, ez dakit, galderrek esaten duena, nik uste jendeak ulertu duela eta badagoela hor gizartearen eraldaketa bat ere eta aurrera pauso handiak egin direla, bai gurean, bai hainbat esparruetan eta horrek dakarrena badela, hori, gune seguruagoak ez direla inoiz seguruak ez, baina hori lortzearen bidean bagaudela behintzat. Esan duzue, datozen asteetan, alde batetik Bilbon ere egingo duzuela festa, Gasteizko azuk esan duzu Galder, hitza bera erabili duzu, egonkortuta dagoela esan litekela, Donostian ere izango zarete eta badabaretoan, pentsatzen duzuentzat, nolabaiteko saretze hori ere garrantzitsu izango dela. Nik uste superpolita dela ere bai ikustea, beste leku batzuetan ere bai frustrazioak ere eramatitu etxea, ez? Batzuetan gertatu izan zaigu jai batzuetan egoera ezberdinek edo lako gauza batzuek ematen zuten frustrazioa. Eta orduan batean ezagutzea lan antzekoan dabiltzan beste kolektibo batzuk, frustrazio antzekoak dituzten beste kolektibo batzuk eta euren artean pixka bat pina bat egitea, hori da guretzako, lasaitzen zaitu, ez? Alde batetik ikusten duzu Gasteizen ditugu problemak ez dira bakarrik Gasteizen, baizik eta zabalagoa direla, eta egite duzu pixka bloke, ez? Eta guazen elkarrekin aurre egitera, zailtasun horiei. Eta bada baita ere ez, usue bide bat egiten ari zarenean ezinbestekoa da, bide berriak eta esploratzen ari zarenean, Galderrek aipatzen dituen, egun batzuetan oso goien egon zintezke, urruna behan zaude, eta bai momentu egiten oso goian zaudenean neurria ez galtzea, eta oso behan zaudenean ere perspektiba hori mantentzea, garrantzitsua da, proiektuak aurrera egin dezan, eta proiektuak egonkortasun batekin aurrera egin dezan. Bai, guztiz. Buke beti duguna, ez? Guk hasieran geneukan ideia edo proiektuari forma ematea eta orain jendeak erantzun positiboa bat eukitzen oso ondo dago, baina ez dezagun galdu ere, ez? Bidetik gure zena, gure zarma, gure balorea, oso erreza da lortzea eta horrek badaukaren eta horretan gaude. Eta zuk esan dakoa bi gehitzeko, azkenean guk Alderrek esan duen bezala, guk ez dugu zerrenatu, gurean txertatu dugu, gurea egin dugu, baina 1 euro gaude ikasten, desikasten eta ikasten 1 euro.
Bueno, esan dugu, Kurtxe bera azken urte terdi honetan, harrika kolektiboak ze bilakaera izan duen, eta bizkanak aurrera begira jarriko gara, Galder, ze esan dugu, harrikada festivalaren ekitaldi berri bat egingo duzuela, uztailaren amaieran, uztailaren 26-tik 28-ra, hain zuzen ere Izarran, baina harrikada festival honek badu nolabaiteko aurrekari bat, uste dut 2018an edo, gozaetan egin zenutena pandemiaren aurretik beraz, ideia ez da berria, ideia bazetorren lehenagotik ere? Bai, bazetorren lehenagotik, ez? Orain dela 6 urte ospatu genuen lehenbiziko edizio hura, osaetan, zuk esan bezala, eta hor egia da, pues, super hasiberriak ginen, ez? Nik uste hasi ginela ere bai nolabait etxea teiatutik, ez? Eraikitzen, ez? Saiatu ginen festival bat egiten, ni garai hartan bizi nintzen Berlinen, eta egiten nuen lan bertako diskoteka batean, eta orduan, bai polita izan zela, ze lortu genuen bertako diskotekatik jendea sako etortzea, eta izan zen polita hor bi kulturen arteko clash hori, ez? Berlin eta Araba, Berlin eta Zaeta, eta bueno, polita izan zen, baina, bueno, egia da, hemen ere gauzak aldatu direla sako, ez? Gero pandemia etorri zen, eta pandemiarekin ere bai etorri da loraldi bat, musikak emandu iraultza bat Euskal Herrian pandemiaren ostean zentzu askotan, ez? Bai traparen sarrerarekin, bai do it yourself filosofia hori etxean jendea hasi dela musika produzitzen, ez duzula behar kriston estudio bat musika egiteko, edo zein gogoa baldin bauzu eta habilidade pixka batekin sortu dezakezula zure musika. Eta nik uste horrek ere musika elektronikoan eragina izan duela, ez? Eta gero guk ere 2 urteko ibilbidea harrikarekin, ez? Eta hor joan gara sortzen estena txiki hori eta komunitate hori, eta orain festivala, ez? Evoluzio natural horrek eraman gaitu berriro festivala montatzera. Galder, festivalaren sakondu aurretik, jake teknoaren estena eta musika elektronikoaren estena hori aipatu duzun, Euskal Herrian estena hori nola ze osasun egoeran aurkitzen dela esango zenuke? Ni niretzako superpolita da oraintxe bertan ikustea Euskal Herrian, baina orokorrean estena guztietan, ez? Egon gara, igual, nik 32 urte ditut, nila 31koa naiz, eta egon gara hor, ez da nola esan, stand-by batean, urte askoan, ez? Eta talde antzekoak, musika antzekoak, eta batean etorria generazio bat eman diona astindu duela guztia, ez? Eta musika elektronikoa nabaritzen da, batean Euskal Herrian zenbat produktore gazte, zenbat proiektu, fusio proiektu, ez? Benize bezalako gazteara bateko orain dela gutxi atera duen proiektua, pasadela ere bai elektronika, igual sakonago batetik orain sartu duela hor traparen eta, bueno, bere mundu horren garapena nik ikusten dute oraintxe bertan oso polita dela eta kolektiboen sorrera, ez? Oraintxe bertan hiri guztietan daude kolektiboak jai elektronikoak antolatzen, eta balore guapo batzuekin ere bai, ez? Ez direla jaiak igual orain dela, edo igual beste giro batzuekin lotzen ditugun jaiak, baizik, eta jende euskaldun gazteak egiten dituen jaiak, ez? Eta lortu dugu euskal kulturaren parte izatea guztia, ez? Orain dela urte batzuk ematen zuela atzerritarraz dela guztia. Uxue, esan dugu uztailaren amaieran, eta aukeratu duzuen leku ere, Izarran, ez da leku txarra horrelako jaialdi bat egiteko, paraje ederra aukeratu duzue. Bai, bueno, nik uste ere nahi genuela apur bat Gasteiztik atera eta landa ere muari ere ematea, ni ere herri txiki batekoa naiz, orduan horri ematea, ez, bereziki Araba batean, herriak oso txikiak direla, ematea indarra eta ematea dakit nortasun eta ikuspuntu, ez, de repente, jo que se, Berlineko jendea dator eta de repente Izarra batean, ez, dituela 1000 eta gutxi biztanle, orduan, aparte lekua da, pues hori, zoragarria da, dauka igerilekua, dauka, pues hori, sekulako kanpa handi bat, ez dakiz zer, leku oso estrategikoa da guretzat, gainera Bilbo eta Gasteizan artean geratzen da ere bai, horrek ere, ez, mugikortasunaren aldetik oso positiboa da guretzat ere. Galder, horrela esaten ari garen moduan entzuleak bakaso pentsatuko du, hauek ari dira asteburu bat prestatzen musika elektronikoarekin, parranda besterik ez, gau ez festea eta egunez lo, hori baino gehiago izango da, hori baino bastante gehiago izango da, ezta? Beldur hori baino gehiago egongo da, badago, seguru, norbait pentsatzen duena izango dira, 3 egun jai gelditu gabe, eta ez, egongo dira batzuk Saturnon. Eta, bueno, hori gertatzen da ere, bai, behar bat, baina ez, guk planteatu duguna da, pixka bat, ez, bai, eukiko ditugu musika, eukiko ditugu DJ-ak, eukiko ditugu tailerrak, eukiko ditugu performanceak, gainera, oraindik ez da publiko egin, baina lortu dugu Izarrako txiringitoko jendearekin, eurek badaukate piztina eta txiringitoa, eurekin elkarlanean eukiko dugu ere bai programazioa piztinan egunean zehar. Egongo da beste musika mota bat eta piztineo pixka bat egunean zehar. Orduan, bueno, denetari egongo da.
Horrela esan da, itxura gero eta politago ari da hartzen. Programazioaren inguruan, bertan izango den musika eskaintzaren inguruan, konta iguzue, Euskal Herriko artistak, nazioartekoak denetik eguzue horrela laburpentxo bat, izango duzuenaren inguruan. Gaude superposik egia esan, porque datoz lau artista, kanpotik datoz lau artista atzerritik, eta dira artista batzuk niretzako da la hostia hemen ukitzea, eta horrelako ekitaldi txiki eta periferiko batera etortzea, iruditzen zait, la hostia, dator Nastia adibidez, aipatzearren artista ukraniar bat, daramazkina igual, 20 urte musikaren munduan, bere zigilu propioarekin, pintxadak egiten, eta horrelako ekitaldi txiki batera etortzea, da brutala. Eta gero horretaz gain bai saiatu garela, Euskal Herriko kolektiboen erakusleio bat montatzen pixka bat, ez? Beste jai batzuetan ari diren talde horien isla bat egitea, eta ez hori bakarrik, baizik eta live munduetan ere bai dauden, adibidez, Kelepo dator, Kelepok atera zuela orain dela hilabete batzuk, atera zuela bere lana, eta bertan egongo da ere bai, Gasteizko beste Loi Ensemble egongo da, eurak ere bai live egiten dutela, bere katxarreria guztiarekin, eta bertan gozatzeko aukera izango dugu. Keleporen musika, ari gara entzuten, duela aste batzuk ere mentxe bertan, bigarren kafean izan genuen. Uxue, pentsatzen dut, lehen aipatzen genuen ez, elkarrezketaren hasieran, beste elkarteak, saretze lan hori, horrelako festival bat antolatzeko ere, saretze lan horrek lagunduko du, ezta? Hau, bakarrik, askotan ez da, bakarrik urrunago, baina elkarrekin hobeto egiten direla gauzak, eta pentsatzen du saretze hori ere izango dela, jaialdi honen isla. Bai. Lehen esan dudan bezala ikustea ez garela pringau batzuk eta badaudela beste pringau batzuk hortik munduan pringauaren egiten, oso. Eta egia da, zaretzonekin ere lortu dugula babesgune puntu bat ere, ez? Eta hori lortzea bai lagunak, bai ez dakit adibidez badatoz Madrileko egizkin kolektiboa referentea dela guretzat eta poliki zaretzonekin lortu dugula ere laguntasun puntu bat eta konfiantza puntu bat oso ona dela bai gure kolektibarentzako, bai guretzako norbanako bezala. Eta hori lortzea hainbat, ez? Bai Espainia mailan, bai hori internazionalki eta bereziki Euskal Herri mailan hori lortzea, ez dakit niretzako da zoragarria da, ez ez dakatitzik. Eta Galder, lehen Uxue berak aipatu du, ezta, jaialdia bera hirigunetik Gasteiztik atera eta horrelako ingurune batean egiteak ere ematen dio bere ukitu berezia. Bagara ruralak, Euskal Herria da, ez Euskal Hiria, eta bere garaian Euskal Hiriaren kontra kokatu ginen asko eta jarraitzen dugu, ez? Osea, guk egia da gustatzen zaigula, ez? Hiritik datorren musika eta giro hiek, ez? Eta batzutan begiratzen garela, Berlin edo Londres edo nik zertakit Detroit bezalako hirien izpiluetan, baina ez diogula enbidiarik izan behar eta ez dugula konparazio horretan erori behar, ez? Azkenean gure txokotik sortu dezakegula gurea, eta niretzako adibidez oraintxe Harrikada Festivala hori da, ez? Da nola berrasmatu hori guztia, nola jarri gure kontestu batean, gainera hiritik atera, ez? Salatik, klubetik, formatu horretatik atera eta naturara joan eta 3 egun jendea ezagutu, ez izatea bakarrik juerga espazio ilun batean, non ez duzun inor ezagutzen, baizik eta goazen harremanak egitera, elkar ezagutu, elkar ikusi eta konbibentzia hori egitera, ez, 3 egunetakoa. Eta zuk esan duzu, Galder, harremanak egin, jende berria ezagutu, eta horrek akaso harrika kolektiboari ate berriak ere irikiko dizkio? Ojalá, bai. Bai, gu prest. Gu ointxe bertan gainera, bagaude momentu batean, non, ez, ari gara, nik uste bakarrik daukagula orain bai, ez, eta bakarrik esaten digula bai, datozen gauzei batzutan, igual pentsatzen gula, madre mia, non sartu garen, baina gaude, ez dakit, ez duzu pentsatzen ointxe bertan. Una ondo datorkigut dena, osea, da bai, gero igual digu, bosta sola, osea, orain gaude momentu horretan, orain gaude literalki la cresta de la ola, osea, guazen. Bueno, entzule izango diegu, Harrikada Festivalak baduela, Instagram sare sozialean bere perfila, bertan, jaialdiari buruzko informazio guztia, sarreren salmentari buruzko ere, bertan eskuragarri duzue. Pentsatzen dut, esan diguzue, orain Harrikarekin badituzuela bai Bilbon, Donostian egingo dituzuela jaialdiak, Uztailean festivala etorriko da, uda parteari begira, behin uztaileko amaituta, Harrikak atxeden hartuko du ikasturte berriari begira, edo badituzue udarako ere bestelako planak? Oporrak, mesedez, oporrak. Izango da festivala amaitu eta oporrak. Osea, pixka lasaitasunez hartu eta ja indar berrituta etortzea iraietik aurrera.
Gainera, ez dugu esan, baina adibidez Donostiko aukera hori, Dabadabako aukera hori, gainera da KRI kolektiboarekin. Zeramaten uste dut, okerrez bat baldin banago, egon dira urte bete, ezer antolatu gabe, eta orain berriro datoz, eta eurak deitu gintuzten, elkarrekin joan gintezkeen, eta guretzako da privilegio bat, KRI bezalako kolektibo referente batek gu deitzea, dala hostia. Ez dakit, gure aldetik behintzat jakin beharrekoa guztu jaialdiren inguruan eta jakin ditugula, zuen berri ere izan dugu, pozgarria da, harrika ze osasuntxu dagoen ikustea, Uxio Alvarado eta Galder Beramendi, harrika kolektiboko kideak, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, harrika da festivala ondo joan dadila, eta iraila aldera edo, berriz ere izango dugu elkarren berri, jaialdiaren balorazioa eta kurtso berriari begirakoak hitz egiteko. Oso Bai, mi esker zui eta mi esker guri ere, oez? Olako kolektibo txiki bateri ere bai altabosa emategatik da la hostia. Mila esker. Eskerrik asko bikote, aizue, Keleporen xarma kantuanekin egingo ditugu urrengo minutuak, goizeko 11:00, azken ordukoari heldu aurretik, hementxe gara bigarren kafean naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:00 dira eta bagoaz naiz irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera. Egunon, Itxaso Leon. Bai, egunon zuei ere, ekoizpena 100% geldi daukate orduotan barkatu Bianako Mondelez Galleta Fabrikan, lan hitzarmenaren negoziaketaren blokea hori aurre egiteko asmoz, greba mugagabeari ekin diote gaur bertako langileek. 400 behar ginditu guztira Mondelezek eta eremuko enpresa nagusienetakoa da. Oskar Bigoldaraz Lau sindikatu ordezkaria naiz irratian izan da gaur goizean eta nabarmendu du jarraipena oso zabala izaten ari dela.
Eskualdeko Ebroko papelerak ere ostegunean ekingo dio grebari. Eta jakin dugu Israelgo parlamentuak judu ultraortodoxoen salbuespen militarrerako eta errekrutamendurako plan polemiko bat tramitatzea onartu duela, Auzitegi Gorenak gobernuari derrigorrezko soldadutzan parte hartzeko urratsak ematea agindu ostean. Zirriborroak planteatzen du eskola talmudikoetako ikasleek derrigorrezko soldadutza saiestu ahal izateko adina murriztea, 26 urtetik 21 lehenik, eta 2 urteren ostean betiko 23ra igotzea. Murrizketa horri esker, judu ultraortodoxo askok bat egin ahal izango lukete lan merkatuarekin eta ekonomiari lagundu ahal izango liokete. Era berean, eskola erlijiosetako errekrutatze baldintza batzuk ezarriko lituzke eta betetzen ez badituzte, jasotzen dituzten diru laguntzen zigorrak ezarriko lituzke. Hor dago, nazioartetik iritsi zaigun albiste hori, honekin batera gogorekarriko dugu Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluak Estatu Batuek Gazarako proposaturiko suetena onartu dutela. Eta adi, trafikoan azken orduko bat daukagu, olio isuri batengatik hainbat istripu gertatu dira edo gertatzen ari dira Gipuzkoa 20 errepideko 4. kilometro aldera, Donostia partean eta Irunerako norantzan. Onarte, ordu hontan izan ditugun azken ordukoak. Gero arte, eskerrik asko. Eskerrik asko ba, Itxaso Leon, aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean, Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, 2 behatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:06 eta aurrera egin aurretik, azken orduko bat ere elkarbanatu behar dugu zuekin, Atortxurrok jaialdiaren antolakuntzak, hauxe elkarbanatu berri duelako, segundutako kontua da. Ixe da Atortxurrok antolakuntza elkarteak elkarbanatu duena, eta Atortxurrok antolakuntzako kide den Aritz Kolio telefonaren bestaldean dugu. Bideoak ez du interpretaziorako margen gehiagirik ikusten. Atortxurrok bukatu egingo da. Urteak pasa ditugu esanez amaitzeko jaiozen jaialdi bat zela Atortxurrok. Akaso beti, ez da egit, lehen aipatu dugu gaurko sarreran eta gaurko egunez Telesforo Montzonek egindako utopiari erreferentzia hori. Utopia bat zirudien, baina Atortxurrok bukatu egingo da. Aritz Kolio, egunon eta ongito, bigarren kafera. Egunon. Tira, bueno, ez da egit, zur eta lur den hitzaz, berria nolabait bada ona, eta era berean, Atortxurrokek suposatzen duen guzti horretan ere, halako utxuneare sortzen dio entzuleari, ez da egitzuek nola zaudeten, horrelako, notizia bat elkarbanatu berritan. Orain arte uste dut hartu dugun erabakirik zaiena, izan dela, ez? Amaiera jartzea, naiz eta beti hori, zuk epetu bezala, esan izan dugun, pozik egongo ginatekela, nolabait ere amaiera hori iristea, eta alde horretatik, pixate sentsazioak dira, zuk epetu bezala, pixat kontrajarriak alde horretatik. Ez dakit aspalditik kozinatzen, sukaldatzen lapikoan zebilen erabaki bat izan den, egia da honek gure errealitate politiko eta dispertsioaren egoerari ere lotutako erabakia behar duela noski, baina ez dakit noiztik nora egin duzuen hausnarketa hau eta zenbateko prozesua dagoen duela minutu gutxi jakin berri dugun Atortxurroken amaiera honen aurretik Aritz. Azkenean, hausnarketa luze baten emaitza da, eta kontuan izan behar da, Atortxurrok 1989an sortu zela, nolabait ere behar momentu horretan zeuden beharrei erantzuteko, eta zuke batu bezala, zorionez 26 urte hauetan, errealitatea asko aldatu da, batez ere aipatzea 34 urte onduen dispertsaren bukaerak, nolabaiteko hito garrantzitsua izan dela, ez? Orduan,
kontziente ginen momentu batean jaialdiak, ez, bere mugak eta bere bukaera aurkituko zuela, naiz eta horrek ez duen adierazi nahi, euskal preso eta ieslariei nolabait ere horren gaineko elkartasunak bere mugak izan beharko lituzkela, ez? Nolabait ere ulertzen dugu gaur eguneko gizartean, ez? 89tik gaur egunera aldaketa asko egon direla eta horrek eskatzen duela nolabait ere agertoki berri hauetan elkartasun eta implikazio berri eta forma desberdinak aurrera eramatea, ez? Eta hortaz ulertzen dugu atortxu bere horretan baduela, baina batez ere argi adierazi nahi dugu gu bagoazela, baina bide eman nahi diogula nolabait ere herramienta berriei. Eta hortaz gu bide horretan egongo gara. Ez hori ere garrantzitsua da esatea. Ezin izan dutenari entzungor elkartasunera kondenatu gintuzten, zuek gabe etenik ez. Sentitzen duguna debekatu zeguten, eta maitasunaren apologia egin dugu elkarrekin. Gure izanaren zentzu eman dion auzolanetik, herri gisa heldu diogu etxerako bideari. Aritz, agurra bai, baina agurrak oraindik bi mugarri izango ditu atortxurrokek, esango nuke aurten ohiko data eta giroan, eta 2025ko udara begira, nolabait, ez da git, agur festa horrela dei badiezaiokegu edo, ez da git nola deitu nahi diozuen antolakuntzatik azken ekitaldi horri. Hori da, azkeneko bi atortxu antolatuko ditugu, antolatu eta ospatu. Uste dugu orain arte ospatu hitza asko ez dugula erabili, baina baditugu argudiak, nolabait urte luze hauetan, nolabait ere egindako lana, pilatutako elkartasunak, eta batez ere gurera hurbildu eta bertan lan egin duten bolondrez guzti horiei nolabait ere eskerrak emateari, eta badugu alde horretatik, aurten abenduaren 28an, betiko formatuan, beti dani gertatu izan dugun herrian, Atarrabian, neguko ohiko formatu bat egitearena, eta gero batez ere azkenekoa edo izango den hori, uztailaren 24tik 27ra, hurrengo urteko uztailean, berriz lakuntzan, ez? Orduan, udako edizioari begira, 4 eguneko jaialdi bat egingo dugu, nolabait ere orain arte metatutako guztio horren adierazgarri izango dena, ez? Dozenaka talde egoko dira holtzara, eta saiatuko gara azkeneko edizio horrek duen berezitasun guzti horiek kontuan izatea, eta orain arte antolatu duguna handiena egitea. Hori da helburua. Oi purdia daukat. Ez dakitan bideoari jarri diozuen musika, edo dan atortxuko aurreko ediziotan bizitakoa, ez dakitez, burura etortzen zaidala, eta unkitu egiten nauela, baino, egia da, hori nahi genuela, ez? Hasieratik beste jaialdiek ospatzen dutela 9. edizioa, 10. edizioa, 11. edizioa, eta jaialdi honek hasieratik zuela. Nolabait atzera kontaketa bat, baina nondik atzera kontatzen ari ez ginen, nondik ari ginen ez genekien hortatik, ez? Hori da. Eta orduan, posteko albistea da berez, postu egin beharko gineateke, baina, ematen du horrelako tristura puntu bat, ez? Jakiteak, hau bukatu egiten dela, eta hemen Euskal Herriko gazteentzat hain garrantzitsua izan den hitzordu hau, beste hitzordu batzuk edukiko ditugu seguro, eta garrantzitsuak izango dira, baina, pena puntu bat ematen du. Eta pentsatzen dut hurrengo orduetan Aritz zuek ere jakingo duzuela, ez da sentimendu kontrajarri hauek edo jendeak helaraziko dizkizuela, ez? Eta pentsatzen dut hori ere polita dela, ez? Jakitun honek bukatu behar zuela, eta ospatuz nolabait, aipatu dugun bezala, bukatu egin behar zela, jakitea alako ekarpena egin diola, ez? Gure herriari zentzu askotan, aipatu dugun dispertsio horren, aurkako lanabes horien artean beste indargune bat izanik, baina baita ere herri bezala neurri handi batean elkartu gaituen jaialdi bat izan delako, ez? Eta hori, ukaezina da, eta eraberean, jendearen pena horri leku bat egin beharko zaio, ez? Urrengo ordu, egun edo jabeteetan, ez Aritz? Bai, horrekin erabat diozunarekin, ez? Azkenean,
hainbeste urteetan pasatako eta bolundez bezala etorritako jende guzti hori, publiko bezala etorritako jendeari, musika taldei, ezkenean, nahi ez nahi, hainbeste izetan lortu dugu nolabaiteko erreferentzia bat, eta zuk diozuna pixat, identitario kolektibo, o imaginario kolektibo horretan, Atortxurrok hainbeste urtetan iraunduen zerbait izan da, ez? Bueno, nolabaiteko kontraesanak izan daitezken sentsazioak nolabait ere metatzen dira. Baina, bueno, alde horretatik, egia esan ere, guri ere kostatzen zaigula guzti honen digestioa egitea, baina argi eta garbia diratzen nahi dugu ere, hori, badirela azken biak, eta badirela ongi pasatzeko eta disfrutatzeko bi edizio, eta guk dena emango dugula hori aztezinak izan ez daitezen. Orduan, guia gaude bi edizioetan lanean, gogotxu, eta bueno, hori azkeneko bi edizio hauek aztezinak izateko. Arizkolio Atortxurrok jaialdiko antolakuntzako kidea, eskerrik asko gaur guretzat minutu hauek hartzeagatik, elkarbanatuko dugu oraintxe zuzenean gure entzuleekin, lehen Instagrametik, uste dute momenturen batzutan entzuteko arazoak izan dituztela, zuek duela minutu gutxi elkarbanatu berri duzuen bideo hau, eta nolabait notizia hor dago, Atortxurrok amaitu egiten da, 2025ko uztailean amaituko da lakuntzan izango den festa handi horretan, 4 eguneko jaialdi horretan. Baina bidean izango dugu berriz ere Arizkolio, zuekin antolakuntzako kideekin Atortxurroken inguruan aritzeko aukera. Beraz, nolabait esateko, gozatu azken hilabete hauek eta izango gora, elkarren berri izaten eta harremanetan. Hori da, eskerrik asko. Zenbatetan irudikatu dugun zerumuga. Egin nahi izan ez dugun bidea zarro. Ez ziguten aukeratzen utzi, baina etxerako bidea argitza erabaki genuen, eta aspaldi egin genuen gure autua. Bide luze aurretik izan arren, amaitzeko hasi denaren ziurtasunez ekin genion. Hiltzeko jaio denaren determinazioz. Urrundu zizkiguten beti hurbil izan ditugunak. Barrote artean itxi aske izan nahi dutenak, baina guk barroteak txori bihurtuta hautsi genituen. Isildu ezin izan dutenari entzungor elkartasunera kondenatu gintuzten, zuek gabe etenik ez. Sentitzen duguna debekatu zeguten, eta maitasunaren apologia egin dugu elkarrekin. Gure izanaren zentzua eman dion auzolanetik, herri gisa heldu diogu etxerako bideari. Inoiz baino gehiago behar zituzten besarkadak hurbildu eta kilometroak metro bihurtu genituen. Bide honi heldu geniolako bukatuko dira arantzaz beteriko egunak. Ez dugulako izaterik haiek gabe. Gertu ditugu, amaiera berri bat bada hortzimugan, baina oraindik ez da ezer bukatu. Urak eginen du bide esaera zaharrak joen bezala, txori askeen unea helduko da. Izena duena badelako, haiengatik askatasuna orainean ereiten delako. Ator, neska mutil etxera. Guzti honengatik eta honaino iritsita, Atortxoen amaiera ere iritsi da. Horregatik, azken bi edizioak ospatuko ditugu. 29. edizioa, abenduaren 28an Atarrabian, eta 30. 2025ko uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan. Tira, hortxe Atortxurrok elkarteak elkarbanatu berri duen bideoa, Arizkoliorekin erizketan izan gara, amaitzen da Atortxurrok, osnarketak lasaiago ere egiteko, eta honek guztiak Euskal Gizartean sortzen duena horren gorduetan ikusiko dugu. Baina, hementxe notizia gertatu berritan, 11:20 minutu, eta guk aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta horrengo minutuak egiteko gurean da dagoeneko Maialen Tellabide. Maialen, egunon? Egunon. Ondo altzara? Ez, baina da igual. Azkeneko azetako zure leloa hori da, aldatu beharko dugu.
Aurrengo astean kontrakoa esan dezaketen. Bueno, Ikasturte amaieraren gatik da? Bai. Vale. Altxa burua. Eustun etortza da. Bai, bulba altxatzen baldin badet, hasiko nahi repartiendo, baina... bueno, hasi, Bai, hasi. Ez, jazta. Baina, bueno, nekagarria da izaten oso. Hori, musika jotzeak eta ikasteak onurak sortzen dituela, Maialen. Bai, kaltei buruzalko nuke itzein joain, baina, bueno, onurak baditzu. Bai. Bueno, gaurkoan ez dizut galdetuko zer da hau. Igual gehitxo galdetzia da. Baina... Ez, hau da, pelikula batean lapur bat etxe batera sartzen ari denean jartzen duten musika. Bueno. Pixka solo en casa. Horregatik. Ez sartu solo en casarekin, Ez dugu ez hartxarrik esan. Ui, ze sensilia, Rollo de cocina orbeozo. Izan pelikula da, Macaulay Culkinen fan altzea zu. Macaulay Culkin. Quédate con el cambio. Macaulay Culkin. Oiza vestida. No Macaulay Culkin, baina zinena da. Ay, bueno, da igual. Quédate con el cambio, sabandija asquerosa. Uy, zinena da Macaulay Culkin, abestia, la dilla rusa. Ah, vale. La dilla rusa? Bueno, guazen arira. Musika eskoletako eta akademietako matrikulazioak gaindik ez dira bukatu. Eta, ordon, nahi dizuet pixkat animatu helduak apuntatzera, edo zuen seme alabak, hilobak, bilobak, berdin dit, apuntatu itzazue musika eskoletan, ze oso ona da behaientzat, eta pixkat gaur horri buruz hitz egiten ator. Baita ere kaltiei buruz alko nintzein, baina batez ere onurei buruz, egiz esan onurak geixo diak kaltiak, baino. Eta egin duten inkerketatxuan ondoren, esango nuke, gizabanakoaren 3 esparru nagusitan eragiten ditula musikan onura hauek. Dial alde batetik garunaren garapena, bigarrenik soziabilitate eta empatia gaitasunetan, eta 3 balore pertsonalen hazkuntzan edo garapenean. Eta baitare esango dizuet, hau ez da lan ere asmakuntza, hau ikerketa zientifikotan oinarrituta dagoen informazioa da, batez ere neurologoen azterketetan. Eta urte desiente da makizkite ikerketa hauek egiten, eta datuak geroz eta finkoagoak dira. De hecho, musikoterapiare hor dago, eta gauza bidanak. Berretxe egiten dira beraz datu horiek. Hori da, bai. Ez da, nik esaten detelako bakarrik. Bueno, aurragoaz, garunaren garapena. Que, por cierto, gauza bat, zemaden bakatitzeiteko inigo, hori galdera garrantzitsua. Egon, lasai. Itzein, eta gero arkakusorekin negoziatuko du. Vale. Bueno, garunaren garapenean hainbat abilezia ikusi daitezke. Eta hainbat abilezia hobetzen diala ikusi daitezke, barkatu. Eta batez ere umeengan, zebaien garuna plastikoagoa da, elastikoagoa da baita ere, eta orduan behaien asko zer nabarmenagoak dira. Eta musika jotzean, entzutean, baino gauza gehiago gertatzen dira. Gogoratzen zarete nola lehenengo aldiz etorri nintzanean denboraldi hontan unkitzen gaituen abestietaz jardun genula, da esan izuen zergatik unkitzen gaitu nahin beste musikak. Entzutean, gaur garuneko hainbat esparru aktibatzen dira. Jotzean hori biderkatu egiten da. Ez da berdina entzutea bakarrik, edo baita ere jotzea. Orduan, hasteko, lehenengo zatitxoa. Mugimendua eta psikomotrizidadea. Hau, noski instrumentu bat jotzerakoan, koordinazioa, berda, bisuala, fisikoa, zentzumen guztiak aldi beran daude, informazioa prozesatzen daude, eta gauza guztiak, eta nik adibidez oso ume txikiekin lan egiten detela, segituan ikusten da zeinumek ditun psikomotrizidadearen garapenean arazoak, eta zeinek ez. Zez baldin badagai bere begiak, eskuak eta oinak koordinatzeko 5 urtetatik aurrera, arazoren bat dakago. Ez igual arazo larriren bat, aian denbora kontua besterik ez da. Baina bai hor ikusi daitekeia nola traketxak ere existitzen gara, Bai, baina aian traketxak zarete ez duzuelako behar beste landu. Orduan, musika lantzeak oso umetatik asko laguntzen du psikomotrizidadea hobetzen eta koordinazioa garatzen. Bestalde, hizkuntza abileziak edo abilezia linguistikoak, deitu diezagun nahi dugun bezala, asko betzen dira baitare. Hau ez nago hain ziur zergatik, baina uste dut, ondo ulertu baldin manun, bai hizkuntza
Eta bai musika aldi berean garatu zian, oin dela, ez dakiz bat 1000 urte. Orduan ez da kasualidadea musika jotzen duten pertsonek beste hizkuntza batzuk ikasteko erreztasun handiagoa edukitzea. Ze entzumena hobeto garatuta dutenez, askoz hobeto perzibitzen dituzte desberdintasun txikiak eta askoz hobeto ulertzen dute esaldien logika eta gauza guztiak. Eta bai, baita ere, hitz egiterakoan, bokabularioa, memoria, gauza guztiak hobetu egiten dira musika praktikatzeri esker. Entonazioak izango du, kaso. Baita ere, hori da, bai. Bai. Osea, nik adibidez, ni egon naiz Inglaterran 2 aldiz. Eta goratzen dut, galdetu zidatela, ni Londresa joan baino lehenago, ea zergatik hitz egit, ahoskatzen nun hain ondo. Eta fijatu iten naizelako, eta badakidalako imitatzen soinu hori, nire hauakin, beste gabe. Eta ni ordeak, nik geroago jo nintzen Londresa atoi dana. Eta nik uste badakala musikari izateakin zer ikusia. Abilezia hori hobeto nabarmentzeko gauzak. Bestalde, memoriaren gaitasuna. Bueno, ni hemen salbuespena naiz. Nik ez den memoria hobetu musikagatik, inondik inora, nik uste okertu intzaitela, baina bueno. Ze okertu zaizula? Memoria. Txartu intzait nik uste, baina bueno, egia da, memoria mota ezberdinak daudela, ez daude bakarrik datuak gogoratzeko memoria. Badago memoria sensoriala, informazio prozesatzen laguntzen diguna, azkenean instrumentu bat jotzerakoan, dituzu ukimena, entzumena eta ikusmena gutxienez 3 horiek martxan. Horiek dira 3 sensoriala. Gero bestalde daukazu irakurketa, partitura bat irakurtzen baldin mazaude, kodigo hori destifratzeko erabiltzen duzun memoria hori. Eta gero bestalde partitura edo abestia gogoratzeko erabiltzen duzun memoria. Daude pila bat gauza aldi berean martxan. Orduan, lantzen ari zara hori guztia praktikatzen zauden bitartean. Eta praktikatzen duzun guztietan. Hor dago gakoa. Bestalde, entzumena hobetzen dela, nik uste hau logikoa dela, ez? Baina ez da musikariok gehiago entzuten degula, ez da gehiago entzuten degula, baizik eta zehaztasun handiagoarekin entzuten degula. Leia, xehetasun txikienak antzematen ikasten dugu. Gainera eske hori da, ikasi egiten dezu denborarekin. Ez da gauetik egunera gertatzen den zerbait, eta hau baita ere esan behar da, ez da, derrepente zure 7 urteko alaba edo semea musika eskolan apuntatza batik, hau derrepente ez da izango gauetik egunerako zerbait, edo urte betean gertatuko den zerbait, hau denboran gertatzen dian aldaketak dira. Bestalde, kontzentraziorako gaitasuna. Hemen instrumentu bat jotzen duen edo nork, badaki, kontzentrazio handia eskatzen duen instrumentu bat jotzeak. Eta konzentrazio eza estropizio bat izaten dela normalean. Bai, hori da. Arreta galtzen dugun momentuan, hor nabaritu egiten dira akatsak, eta gero zailena izaten da, akatsoiek pixurik ez izatea. Atzean ustea akatsoiek eta zure kontzentrazioa berreskuratzea eta aurrera... Ze gauza txarra dan hori, Akatsen bat egin eta horrek baldintzatzea datorren guztia eta... Hor psikologia asko dago horren atzean, eta hori da zailena askotan. Kontzentrazioa mantentzen jakitea. Eta adibidez, umeengan hau da izugarri garrantzitsua. Badaude ume batzuk oso ezin egon handia daukatenak, pila bat mugitzen dira, edo zerrekin arreta galtzen dute, eta benetan ez dakizu ezen magikoa dan, bi klabe eman ume bati, eta lortza 2 minutu gauza bera egiten egotea. Eta ez dula arretari galduta. Erronka bezala jartzia lortu zazu akatsik ezitea. Eta lortzen dute, baina eske hortarako egoeran jarri behar dituzu. Eta benetan, nahi da zerbait pila gustatzen zaitena ikusten, bitu lortu indezu. Aurreko aztian minutu erdi izan zen, da gaur minutu oso bat. Da gauza horiek oso nahi dira, eta batez ere TDAH dauzkaten pertsonentzat, eta gauza horiek guztiak, musika super ondo dator, atentzioa puntu batera bideratzen ikasteko. Baina, bueno. Soziabilitaterako gaitasuna. Musika jotzean, eta entzutean ere bai, baina batez ere jotzean, dopamina eta oxitozina isurtzen dira, eta antza, oxitozina batez ere improvisatzen duten koruetan. Konkretuki. Wow. Beste guztiek, baino maila handiagoak dituztela egiaztatu da. Eta ez dakit zergatik den konkretuki, baina kontua da egia oxitozina dela hormona positiboa hauetako bat, bestearekin konektatzen laguntzen dizuna, eta bestearekin harreman estu eta sendoa osatzen laguntzen dizuna. Orduan, musika ere bada gizartea pixkat itxasteko balio dizun zerbait. Orduan,
abilezia horiek garatzen dituzu musika bitartez ere bai, besteekin konektatzea, elkarrizketak, ez da zer gauza hauek guztiak. Zo gauza kuriosa gertatzen da, askotan esaten dugu musika hizkuntza unibertsala dela edo ez, Bai, eta eta bada. topatzen duzunean norbait musika jotzen zeinarekin verbalki komunikatzeko gaitasunik ez duzun, baina musikalki bai, hori oso berezia da. Eta badakizu zergatik, justu horren inguruan topatu nun gauzatxo bat, eta ez nun inoiz hortan pentsatu. Bi pertsona arteko elkarrizketa, bat hitz egiten dago bestea entzuten, kasu honenetan. Eta ondoren aldatu egiten dira papelak ez, besteak hitz egiten du eta lehenengoak entzun. Ordea musikan, biak daude hitz egiten aldi berean. eta ez daukate zertan ezer partekatu kulturalki. Baina ulermena on daiteke musikan bitartez eta da, aldi berean gertatzen den komunikazio mota bat. Hori hizkuntzarekin ez da gertatzen. Eta hori da estutasuna sortzen du horietako gauza bat. Eta horreitik da inberezia. Eta gainera abstraktua da. Eta horrek bai konplexutasuna ematen dio arte honi. Eta gero gertatzen dira gainera aratago, ez? Bakoitzak hizkuntza unibertsal honetan bere nolait esateko azpi hizkuntza edo dialektoak ditu, kultura musikal ezberdina daudelako, eta musika horiek uztartzen direnean, ez? Hori da, baita. Fusioan goz asko egin dira, nire lehenengo etorri zait, ez dakit, El Cigala eta Bebo Valdesen disko zoragarri hori, ez? Eta bertan badago hizkuntza bat, baina badaude bi, ez dakit, euskalki, ez? Bagoitzak baditu bere hitzak, bere dialektoak edo beste zerbait, eta horiek uztartzerakoan gauza oso ederra sortzen da. Claro, eske dago ulermena, ez da egin nola esan, hitzetatik aratago dio joana. Ez da egin garrantzitsua El Cigalak zer esaten du baizik eta nola esaten duen, edo Pepe Baldesek nola, zer jotzen du baizik eta nola jotzen duen. Hor dago ulermena eta hor dago konexioa. Eta hori da arte honek dakan zerbait, haien beste arteek ez daukatena. Eta horretik da inberezitxoa, eta horretik dago baitare aspalditik. Orduan bueno. Eta gero, hau oso garrantzitsua, batez ere zaharragoak direnentzat, ze txintxoa izan naizen, eta ez esan zareten ontzat. Baina, bueno, no pasa nada. Garunaren morfologia ere. Hau da, esatea bezala, Julen, ez dit belarrondo bat egon gatu. Zapla! Oide, bai, guztiz. Ez, baina. Zego, Juri. Krizon enbidia pasatzen ari naiz. Zergatik? Nire gurosak ez zidaten inoiz apuntatu. Ez da inoiz berandu. Hori egia da. Orain arte behintzat, hemendik horrela ikusiko dugu, orain arte behintzat, niri txikitan ez zuten nire izena eman musika eskolan, ez dut inoiz musika tresnari jo. Eta orduan entuten ari naiz, musika tresna jotzen dutenek hizkuntzak hobeto menderatzen dituzte. Memoria hobea dute. Ez dira intraketxak. Salbu esperak ere bakaude. Bete agon zaitezkete. Ez dut jonik tresnari? Eta ala eta gauziz ere hizkuntza inteligentziak eta bestelakoak eta badituzu. Alare, zuk baduzu oso intuizio melodiko ona eta afinazio edo belarri gaitasun ona. Ritmikoki, azkenek urte hauetan bigarren kafean landu duzun konpasa bi eta lauean ematearekin, izan zintezke, adiez, bajista zoragarri bat. Nik deitzen badiot Izar Andres Zelaietari momentu honetan, eta ez repikatuko zenuke esaldi hori? Bai. Vale. Ez dute egingo, zebakit estudioan dagoela, eta ez ditela hartuko. Audio bat bialiozu. Baina, hau oso garantzitsua da, aitortza bada. A ber, niri esaten didate nire lagunek, nik esaten badiat, zea besti da ezinezkoa dela asmatzea, ez dakidalako melodia kontzeptua zer den. Ez nago ados. Izaro Andres Zelaieta, Goiuri ez izarrendiak, dauka gure ustez, nire ustez, ez dakit hau Julen eta Maialen elkara banatzen duten, intuizio musikal ona eta belarri ona, eta afinatzen ditu kantuak ondo. Hau, benetan diote. Triño 50 euroak. Ez, 50 euroak garbi dago, kroketan hor kroketan duko duen. Bai, hori bai. Eta gero, azkenek urtean diodan bezala, txaloa bi eta lauean egiten ikasi duenez, daukagu musikazale funtzional bat. Ordun jalde eta amalgameta zela segitze egin. Hombre, ez dakit banik, Esaten du barkakusok, ez nautelako ni entzungo Juri. Zergakusa zuere traketx musikarekin, ez da? Elkarrekin gaude. No sei, baina ikasten ari gara pia bat, hemen, jende honetan. Talde bat, zentraketx. Bai, erromeri talde bat. Begira. Laro, itamarreko abarkadakoa edo, Julen. Hemen, abanguardia hori da. Y aunque tú
Garunaren... Hainik pixkat entzun nahi nuen. Ai, barkatu. Zigala baino. Ha muerto mi ilusión en vez de maldecirte con Nola abesti hau? Esan, asmatuko dugu, bai. Eta erati guzu pixka bat. Bai, ikusi guzu goieri nola asmatuko duen. Ez que etzait etortzen ez melodia ez izen burua. Ui. Baina... Osea, etortzen zait Marina hitza. Ai, Marina, bihotzez maite zaitut. Beti parre ederrorrekin. Baina, ze hizkuntzatan da. Baina uzuzu. Zigalak abesten. Horrela ez du asmatuko. Es que da Marina y el mar da, no sé qué. Alfonsina y el mar. Alfonsina, espera, bueno. Ina bukatzen zen. Alfonsina y el mar. Y Alfonsina y el mar, el Zigala kantatzen du? Bertxio bat dago. Esango nuke el Zigalak badukala bertxio bat. Ez dakidana da den pianorekin, gitarrarekin, hori bai ez. Zeinen alaberez, Mercedes Sosak erabesten zuen, Sabinak eruzet abestu du, Baina Zigalaren bertxioa oso ederro da. Maria Jimenezek, Abixaikoenek du? Bertxio bat? Ui, entzun beharko. Ui. Abixaikoenen sarrera mitiko bat. Kontra Joatín, kan. A ver. Angustia te acompañó. Que dolores viejos cayó. Nik, arribitxia benuen ezagutzen. Nik ez da. Andres Calamarok ere abestu zuen, eta El Zigalarena ez dut hemen topatzen baina. Esango nuke El Zigalak badukala. Agian konfunditzen nahi naiz, ez ziten harrituko. Osa, benetan esatizuet, justu nik, lo que se dice, memoria ez dakat onena. Bai, badago. Alfonsina del Mar, zamba, Diego El Zigala. Pianista ez da izango, hau... Nola, jope, benetan, Gaur zaude memoriaren kontzeptua... Egia, akatela, nere garunado frigituta azken aldean, orduan. Ustut, esango dizudala, Baina eske jo nintzen kontzertura pianista esan nahi deten ona, hau. Da... Tango disko bat egin zuen. Ez mazoa dana besti hau. Jim Calabuch. Ez nun hori esan nahi, baina, bueno. Jaime Calabuch. Jamie. Igual, hemendik 3 egunetara WhatsApp bat egaltzen dizut. Ez dakit nor! Ikusi bizkat, Jamie Kulum ikusi eta zen Jaime Calabuch. Jamie. Jay-Z. Igo. Para recontarte arrullada en el canto de la caracola marina. Hay la canción que canta en el fondo. Da bere ohiko pianista. Eta piano eta hotxe... Txano Domínguez. Ospera, ya está, eskerrak. Baina ez da Txano Domínguez. Ez, baina esan nahi nun hori pianista sonatzen zitela bat, zeukala Txano Domínguezek Zigalarekin zerbait, baina egian ez da Alfonsina, ez da Alfonsina. Ostra, benetan, enintzan jungo etxean lasai, izena gogoratu gabe, Ospera, naletxe. Ze, Txano Domínguez. Pixo bat norbaitek txirrina edo jotzen dizunean, bizikletarekin pasatzen da, txirrina jotzen dizu edo autoan, eta ez zagizu zeintzen eta gero geratzen zara egun guztia, akizun puta daiten dizu, gero zein jote zantzen, auto hori? Zut ezagutzen zein edo? Nere ama aurreko hastian, iristen naiz debara, etxera ez dagizert, zaten dit. Maialen, nola etxe izatagatik ordaintzen dugun zerga hori? Tanik, pusuzakit, ibia, no se, ez da hori. Urrengo gunean dutxan nao, sartzen da komunien da, la contribución, danik, vale, jazta, baina izan zen 12 ordu berandago. Egon zan gaixoa, kezka horrekin burun. Bai, 12 ordu berandago, danik, baina ordaindu dezu edo ez da, bai, aspaldi, danik, orduan, eta eske zintzen izenaz gogoratzen. Ja, eske hori oso txarra izaten da, gehatzen zaizunean hor mingainaren puntan zerbait. Bai, bueno, en fin, aurra jarraitzen dut. Bai, bueno, a ber, garunaren morfologia aldatzen dela baitaren musikaren praktikan. Konexio neuronal gehiago daude, musika ikasizta joz gero. Batez ere, asunta da, eskerreko eta eskubiko hemisferioen artean, normalean funtzio ezberdinak betetzen dituzela gure egunerokotasunean. Musika egitean, nola, hainbat funtzio jartzen dian martxan, bi hemisferioen arteko, eta batez ere kortex prefrontal, eta garunaren, digamos, zati sakonena ere oso konektatuta daude denbora guztian, eta bi hemisferioen arteko harreman hori ere oso bizkorra izaten da, konexio neuronalei esker, eta bide berriak sortzen dira behin eta berriro. Zer esan bertzen nun, Julen? Ez konexio neuronalak eta horre ere salbuespenak bagaudela. Zeitxik?
Unineuronal batzu bagaudelako hor... Ongo dia, bai, baina bueno. Eta umetatik hasiz gero, garunaren geruza batzuen loditasuna ere handitu iten da. Eta horrek badazka eraginak batez ere zahartzaroan, ez dakit nola esan deterioro euskeraz. Gainbera. Gainbera, bueno, pues, garunaren gaitasunen gainbera hori askoz ere beranduago eta polikiago ematen delako loditasun hauei esker, zure materia grisa gehiago da. Musika praktikaztuz gero umetatik. Orduan, pues begira, ni 7 urtekin hasi nintzen, ez dakitzen materia gris eukiko eten, baina ez dugu kaskago horra naiz, hori ziur. Nire 7 hasi nintzen. Begira, ze ondo. Ustu nire, bai? Eske adinona da, 7, Tubo beltza jotzen. Igual 7 o 8. Klarinetea. 3. maila lehen hezkuntzakoa zenbat urterekin? 8 urte. 8. Eta bestalde plastizidadea baitare areagotu egiten da bi hemisferioen artean, pues konexio hauek guztien gatik. Eta hormonen isurketa ere handiago izaten da. Oxitocina eta dopamina eta gauzale denak. Kontzertu gozagarri baten ostean, musikari bezala kontzertu gozagarri baten ostean zaude, olatu aparrean gozo oso. Lehengo iganden geratu nintzen horrela. Bueno, edo ensaio on baten ondoren ere bai, Baita ere. Bai, osea, astentzanean jotzen gustora edo bakarrik, edo nola, osea, benetan gustora jotzen zauden horietan, gero asko zobeto sentitzezea. Nik askotan esan dut musikan bizian dituen momentu onenetako batzuk behintzat ensaiatzen gertatu direla. Baita kontzertuetan ere, baino ensaiatzen gauza oso derra gertatzen direla. Lasaitasun hori dagoelako. Eta intimidade puntu hori ez dagoela inor begira. Aurreko igandean bukatu benuen oxitozinaz eta euriz blai. Baina ondo, gustora. Gustora, bai. Bueno, beti ezin da. Konpondu genuen karpa batzu jarri zizkiguten eta ondo, mundatu. Nik klines bat utzi zidaten gitarra tarteka lehortzeko eta. Joder, bueno. Baina ez zuen euririk egiten, Konponbide prekarioak egoera prekario bat entzat. Baina karpazpian kantatzeatzen olo segokia eta euria afina zen, eta zen. Ni hemen gehatu guriz, hemen erkina. Euria afinatzen. Eta karpak begia tapatzen ziolako baita, ezin zuelako karparen azpian egon. Bueno, karpa hori pixet altutzeko aukera hongo zan ikuste. Etzen erraldoietan prestatuta. En fin, jarraitzen dut. Erraldoiez. Nola ginen gu, botxam eta kasama ginen. Ikasi dezu. Gogoratzen aldezun hortzan erraldoi? Ez. Erraldoi norte, bai, hori. Doraemonekoa. Bale, bazpare. Erraldoi izan abusoi ez da? Hori da. Eta suneo bere lagun tontoa. Hori da. Eta diruduna. Hori da. Bai, bueno. Soziabilitaterako eta empatia sentitzeko abileziak edo gaitasunak ere hobetzen ditu musikak. Azken puntu honekin lotuta, hormonen isurketekin da hori gauza guztiak. Leheno komentatu dizuena, ikerketek ziurtatzen dute musika taldean egiten duten pertsonek hauek guztiak gehiago garatzen dituztela bakarrik egiten dituztenek baino, baitare bakarrik ordu asko pasatzeak isolatu egiten gaituelako, instrumentu bat aurrean neuki edo ez. Orduan, elkartasunean iten diatzen gauza guztiak beti dira onak, eta musika egiten baldin bazaude, hobeagoa da, besterik gabe. Eta, bueno, hauek dana justu lehenago komentatu ditugu, musika unibertsala denez, oso errez elkartzen du jendea, eta irudipena ere asko handitzen du. Etxe, mendakat, anekdotetxo bat kontatu nuen iztuela espaldi, baina off the record, eta kontatu nahi nuen on the record, ea posible den. Eman dieta urten klasea 4 urteko 3 umei, 4 urtetxo bakarrik, eta jolas bat proposatu zuten beraiek. Nik jarri nien abesti bat, eta batek esan zuen, nik ingoet bongoak jotzen ditudanla bezala. Eta zitzen lurrean, pom, horrela egiten. Dana musika piztuta, Eta beste batek esan zuen, nik pianoa jokoet. Eta zen da, pianoa jotzen baleo bezala. Eta neskatxo batek esaten du, nik pandereta jokoet. Eta zizan, pandereta jotzen, air pandereta. Osa, air piano, air bongos eta air pandereta. Eta neskatxo hau panderetak intzeona zeon dana ematen. Baina, dana ematen, kriston entusiasmatuta, bizitzen pandereta horrekin. Eta pianoa jotzen zeonak ikusizun, da esan zuen, ostia, nik ero hola honnaet. Orduan esan zion, emaiazu zure pandereta. Eta tipa gatu zen, ostras, ez dakit zein, eta pandereta kendu zion da bere piano imaginarioa mantzion. Eta behaz izan baitare panderetak dantzatzen, eta neskatxoaz izan pianoa jotzen, ni tope ondo neon ere panderetakin. Nik hori, estena hori ikusi nunian, esan nun,
parrez hasi nintzen, baina hola pixkat porro bajiniz ez nitun lotxatu nahi, baina pentsatu nun, ostras, hau oso polita da. Osea, estimulo oso puroa. Estimulo bat jaso dute, kasuntan musikarena, eta peli osua montatu dute behaiek, eta mutil horrek, Inigo ditzen dara gainera, empatizatu du Sofiaren gogoekin, eta Sofiaren ondo pasatze horrekin, da berake bai sentitu nahizun. Egia da, pandereta kendu ziola, eta bere piano mierdosoa eman, baina bueno, ondo pasatu zuten, dana esan, berda. Baina aldi berean, bideo honetik doaz, Ze estenatoki batean, bi pandereta baino gehiago, ez mesedez. Ez. Bat eta nahiko. Bai, hori da, nahikoa, bai. Baina, superpolita iruditu zitzaiten, oso divertigarria, ze, nik flipatu inun, hau dana baien buruan gertatu zen, etzan erreala inundikinoa. Baina, bueno, sin más, oso polita izan zara. Balore pertsonalak ere garatzen dira, eta hau bai da nik uste zerbait oso garrantzitsua, batez ere gaztetxoen entzat, adibidez, konstantzia, disiplina, organizazioa, frustrazioaren kudeak eta instrumentu baten aurrian oso garrantzitsua da, jendaurrean egotearen eta eksposizio horren kudeak eta kontzentrazio eta ordunitasunaren arteko oreka hori mantentzen ikastea, kritikak jasotzen ikastea, zezu klasea zoaz, zelako gaizkitan dezun entzutera, beste gabe. Ze guztu arpegia, Ez, bai, nizan naiz ikasle, irakasle baino gehiago, hasi que bakitzerrek zein nahi zen, eta autoezagutza, autoexigentzia baita ere, eta norbanakoaren emozioekin eta sentipenekin konektatzea ere oso garrantzitsua da instrumentu batekin. Orduan, baditu hainbat balore pertsonalere musikari esker, eta musikaren praktikari esker garatzen dira zenak. Eta, bueno, ez nahi txapa gehiago eman, baina nik adibidez, esan beharko nuke, nire partetik, nik uste musikari esker zentzu kritikoa, eta jakin mina izan ditu dena batez ere. Ze bai, ikasten dezu gauza desberdinak entzuten, bestena entzuten, zurea entzuten, eta bueno, hori eman dit musikak beste gauza askoren artean. Eta heldu pila bat apuntatzen dira musikako klasetan, gaztetan, ezin, izan dutelako, edo damutu egin dialako, ez dakiz maturteta gero utzi ondoren. Así que apuntatu zaitezte, talana eman. Yuri. Ego, Yuri. The Bass Woman izan zitezke. The Bass Woman. Txistea egingo dizkizute. Ez da gurufa bezala ikusi dut, Joaquin? Begira. Nere kuadriako bat ari da. Bai, badagit. Aixo ikasten. Da ni baita. Bida, Ez da bajista nahikoa. Are gutxiago, bajista falta dira leku guztietan. Bai, hori da, bai. Ez. Bueno, pianoa, edo gitarra, edo... Ni berriz haste manez tromboiek hasiko dut. Serio? Instrumentu guztien artean tromboia. Joda, tromboia instrumentu guapo irutu zait. Guapo da, baina. Xabi Solan hori zine egin zenion, bostiaretan bere pieza joko zenuela, bere liburuaren metodologiara jarraituta, eta... Arkakuso, zuk ikasiko zenuke? Nik ja ikasi nuen bere garaian. Ikasi nuen? Asmatzen duzuen, emango dizkizuet, 3 aukera. Ados. Uste dute jabidek badakiela kontatu niola. Ahora, Maialen zuk ez parte hartu. Just, seguro. Arkakuso... Hiru aukera, uste nun berak aukera, zuk aukeratzeko 3. Nik badakit gabe botako nuke nik instrumentu bat. A ber, bota. Zeharkako esirula? Vale? Oi. Ba, begira, aukeretako bat, zeharkako txirula, bateria, edo gitarra. Zeharkako esirula esango nik ere? Aha. Julen? Bateria. Gitarra izango da. A ber, Maialen, te jabia egoratzen zara. Uste zeharkako txirula zela. Bai. Iepa! Oso ondo, Yuri. Bateria nengo nuke orain, baina ezakit oso arritmikoa ez oten eizen. Daukazu totalmente vibes zeharkako txirula. Totalmente. Ostras, super garestiak dira, ez da egitzen egin. Baina totalmente, Osa, nik gehiago nabaritzen dut jende artean, zu super sagitario zea, hoi itzen genuen, hoi nik nien aiz konturatzen, baina zu zeharkako txirula, kriston zeharkako txirula aura daukazu harkakuso. Ba, utzi nuen saskibaloiaren gatik, DBH-era pasatzen. Baina, orain hasiko nintzateke bateria, edo bestela gitarra elektrikoa. Bere garaian aukeratu behar nuenean, nahi nuen gitarra elektrikoa, baina ez zegoen, pasatu behar zinen 3 urtez gitarra espainoletik. Eta esan nuen, hori ez dut nahi.
eta orduan bukatu nuen. Hilarion Eslabara juntzinean? Ez, Edo Joaquin Barainiko Mailara. musika eskolara. Ah, vale. Luis vale, Morondo. Vale. Luis Morondo, hori da. Vale, vale. Nik uki nuen, lehen ipatu duzunean, 4 urteko ikasleena, garai batean ematen nuen estraskolar modura txantreako Axularren, hau inoiz uzet kontatu dela, musika klaseak ematen dituen eguerdietan, unibertsitatean, Iruñan ikasten nuen bitartean. Banuen talde bat 4 urteko eta beste bat 6koa. Orduztik nire respeto guztia irakasle guzti, eta musika irakasten duzuen hoi, are gehiago. Banuen ikasle bat 4 urtekoa, Ibai izenekoa, gogoamaten dit Axularrei idazteko aber muti horrekin zer izan dan, zaukan talentu musikal bat. 4 urterekin. Nik erakusten izkion pianoan melodia bat, harmonizazio azkerrean joiten zun, gitarran akorde pare bat erakutsi joiten zun, baina zan erreztasun karagarri bat bai. Eta gustago zuen etortzen da, utziko jazu gitarra eta zan da hortxe, a mi menor, ez dakizea, ez dakit gero jarraituko gote zuen, baina talentoak kristona zuen. Igual Ibai Osinaga da, eta azkera konturatu. Imaginatzea. Baina Ibaiek etzon txantrean ikasiko ez da Iruñe? Ez, esango nuke bera zangotzakoa dela, ez? A ber. Ez, Iruñakoa da. Ez dakit zergatik, Irunberri. Izan daiteke... Bere bioan jartzen du Irunberri, Twitterren. Lokalizatu behar dut. Aber, musika ikasiote duen. Nik nituen orduan 19 urte, eta berak 4. Beraz orain 23 izan behar ditu. Begira, pues a ver. Ojo. Igual konservatorioan da bilez digizik ikasten. Txantreako Ibai 23 urte dituenak. Mesedez, mezu bat bidali bigarren kafea. Bai. Talentu musikala izan bali mazu umetan, mesedez, kontaktatu. Akaso inork ez dio esan txikitan kriston talentoa zuela, baina... Zuk esango zenion? Bai, baina, bueno, 4 urte zituen, ez da gogoratuko. Auskalo. Nik adibidez, ora ipatu behar dut, nik enuela. Osea, nik ikasten dituen, osea, entzumena ez dut garatua. Eta horregatik, lehen idatzi duana Goiuri, nik tarareatzeko abesteko bezain ona naiz, osea, okerraren urrengoa. Eta orduan ikasten dituen nire irakaslearen edo nire ikaskideen mugimenduak. Osea, daukat memoria visual ona, eta... Zeharkako xirulan mugimenduak memorizatzea ez da berreixa, Osea, egiten nuen lotura erritmoekin eta... Kombinazio asko daude, ez? Iriki itxiak, alegia... Bueno. Izue, egunen batean, Julenek klarinetea, zuk zeharkako xirula... Nik klarinetek joko, orentxet izaten dizut. Korrokatzen bukatu zenun ala. Asko. Joder. Hau baita esan behar nun. Nik esan behar Julenek klarinetea nik galdu nuen. Klarinete bat bizitzan. Ostras, nik esan behar nun gauzat, instrumentuarekin, zuk harreman bat osatzen da zu instrumentuarekin, da ez du nahi eta nahi ez izan behar harreman horrek erreziprokoa. Osea, nik adibidez, biolina jonu, baina biolinatan ez ginen ondo eramaten. Osea, baina para nada. Hemendik esan dute, txiste bat egin du Imanol González Gurrutxagak dela, zeharkakuso. Zeharkakuso! Ze ona! Nola ona? Nei gustatu zait. Manol gaur kroketak ordaintzera eta datozen 20 astetakoak ere bai. Ostia, Julen, Zeharkakuso! Goiuri kroketa patu gara ezkik, eta Imanolek bai, bazkaria bazek, ja? Ba, jazta. Ke guai, zeharkakuso. Zenek bak ez esaten. Aputatuko dut gero ezazteko. Zeharkakuso nahi gustatu zait, Bai, nire, bai. Oraindik badaukazu zeharkako xirula zurekin, Iruñe? Hemen etxe honetan ez, amaren etxean da. Amaren etxean, bai. Bat duzula eta Instagramera igo, zeharkakuso, Imanol etiketa duta, bigarren kafea etiketa duta, birala egingo dugu. Eta ikasturte amaitzerako sintonia jo dezake, egun batean. Bai, zurekin batera oboea jotzen duzu. Zurekin batera. Gorroto hartu nion, eta dena esango du, irakasleak izan zuen errua gaina, nik instrumentorik gorroto hartzen, punto, ez du jarrituko. Nik horren iguruan ez dut hitz egingo ez da. Klarinetea galtzen nik favore egin nion. Pentsaba. Baina zela galtzen diozu klarinete bat, pertsona bat. Okerrena da, funda oraindik etxean dudala. Eta klarinetia ez. Klarinetea inauteri batzutan txarangarekin atera genuen, itzuli zen musika eskolara, eta musika eskolan ez eize pasazen. Etzan itzuli. Osea, esan egia. Orduan itzultzen ginen musika eskolara gauz guztiekin. Gero handik aurrera ze pasatzen zen, baina itzultzen ginen. Baten da etxean pentsatzen, klarinete hori ni daukat. Eta orain lotxa, onartzeko? Baina, zertako ziztu nahi? Bueno, baina, ni joko nuke. Zuk? Bai. Zuk edo zer. Saxoa jotzen dut, klarinetea pixkat Espainia... Aprendiz de todo, maestro en nada. Hori da. Eta inigo, arpa jotzen duzu?
tadarra ere bai. Ba, literalki ez, baina zentzu figuratiboan edo, zerbait ez gutxi. Hemen kontua zer da, Arkakusok gai bat ekarri duela... Eta ez duela erabiliko. Horrengo asterako geratzen dira. Akaso Arkakus hori aste honetan beste tarte bat egin behar diogu. Beste lehiotxo bat zabaldu behar diogu, ze arraiak euritan edo ikusi behar baditugu, lehioa zabaldu beharko dugu. Bueno, nahi balen baduzue, errezitatu aldizkizuet, oposaketetako legedia... 27 zen, ez da, Arkakuso? 27 eta maseia. Larun batean 27... Hori, visualizatu entzuleak, energiak bidali, ze hori da, eramango da gai bakarrenetarikoa. Eta amaseia. Hori da. Eutxigoiari, Arkakuso. Eutxigoiari. Hori zer da? Zuk nahi dituzun gaiak. Bai! Vale. Komunikazioarekin zer ikusia duen bakarra. De hecho, esango dizuet, zein den izenburua. Venga. Kontatu, nik oposaketen mundua ez dut bat ere... Kontrolatzen ikizta. Nire da lehenengo aldia, Osea, badakizue Travoltaren gif hori dagoela aldeetara begira, en plan... Bai. Non dago jendea, pues nik reinterpretatu dut eta hori izango naiz ni esaten. A ber, zertaz doa, hau? Pues bueno... Oposaketetan ondoren izango zea Uma Thurman sofan potin da. Ez, ditut kristomogoak, amazazpia, osea, maseia izateko atxaldeko lauak. Bueno, pues da, kao, gazteleraz, barkatu dago. Proceso de comunicación, teoría de la comunicación, medios de comunicación de masas, pautas para su utilización en la animación sociocultural y turística, los medios audiovisuales e internet. Nekatu nahi zen. Baina oposaketa zertarako dira? Irakasle izateko lanbide eziketan, komunitateko arloan. Bale, oso ondo. Zakit, zer egin behar dugu, kandelak piztu, zer egiten da? Energia positiboa, bidali. Energia positiboa, eta nola helagatzen dizugu zuri energia positiboa? Zuek pentsatu niregan, Iruñerengan, ze horrez nahiz Arkakuso izango, ez dut sinatuko Arkakuso bezala, beraz, Iruñerengan. Arkakuso bezala, bestela. Oso ondo. Ez Arkakuso bukatuko dut nik datorren asteburu. Vale, eta hau izango da larun bat ontan? Bai, larun bat eta igandean. 15 hogeita zazpi. Vale, bueno. Venga. Vale. Ritual bat inberdeu, ez, osea, bakarrik vibra positiboak eta hori danak. Bueno, ja, nik uste dut izango dela sumuna, azten baldin bazarete kontatzen txiste txarrak. Hor ja, etorriko zait vibra superona. Bueno, hemen nik uste badagoela nahiko iturri potoloa txiste txarrekin batez ere bigizon hauen artean. Horret, pues bueno, ezkezkatu horregatik. Julen, oain etzazuin, lehenengo aldia balitz bezala, Osea, oain etzaite inusentia nahin. Abokatu espada gaurren nik ez dut ditze ingo. Zer dio. Baina txiste txarrak egin bai. Noski. Onak egiten ez dakiguta. Hori egia da. Bueno, nik gaur bai egin dut ona. Oso ona. Hori zuk esate Arkakuso ez da zuzen egia. Nik ez dut esan. Nik bakarrik hori da. Nik esan dut. Nola gauden. Ai. Porra, behar dituzu. Zer sutila inigo, esaten dena. Aber, isiltzen diren hauek eta orduan pixka bat musika igoko dut, eta isildu ingo ditu. Kantuaren izenak ere oso egoki irudikatzen du momentu, love and hate. Momentu hauek maitatu eta gorrotatu ditzakegulako. Badeukat azken orduko bat. 10 segundu. San Ferminetako txupinazoa botako duguna dantzataldeak. Toma! Gora San Fermin! Arkakuso besarka destu bat, eta esan dako, akaso asti honetan berriro zure berri izango du, ez dakit berri. Maialente jabide datorren aster arte, Julen Goikoetxe Arbego Zola izter arte, Goiure Zeizarandia bihar arte, zuek entzule, plazer baduzue, bihar guamentsi izango gara, goizeko 10 eta 5 naiz irratian, bigarren kafe hartzeko. Izan ondo... Can't you see there's more to me than my mistakes? Sometimes and bigarren kafea.